Ni Joseba Gorrotxategi doktorea naiz. Basoa fundazioko bozeramailea eta museo honetako patronatuko kidea. Paleografo digitalean sartutako azken testuen kopia bat emango didazu. Eta bihar goizean zure kurrikuluma bidaliko dugu museoko langileen zerrenda beltzera. Xakemate. Ez dakitzuk zer egingo zenukeen egoera horretan. Baina kontua da horrelaxe, Durango eta Zornotza bitarteko autobidearen bazter batean, autoaren keinukariak piztuta eta alternatiba handirik gabe, erabaki nuela Aitorri ordura arteko aurkikuntza guztien berri ematea. Nere bizitza zeharo aldatu zen azken 24 orduetan, eta sentsazioa neukan, hasiera besterik ez zela.